Ackerman eta erantzungailua. Bai, ez, bat, hiru, izarra. Zer zabiltza, Ackerman? Robota ematen duzu. Ixo! Ez, traola? Traola? Erantzungailu batekin ari dut hizketan. Erantzungailu batekin. Lagun guztiak hartu dituzu ala? Lagunak ez, baina kontaktuak bai. Telefonoko agenda arazo pilo bat ematen ari dit. Zein konpainiarekin daukazu telefonua? Blue Estel, baina aldatzea pentsatzen ari nahi. Blue Estel, hobe duzu aldatu, Nik baja emango nuke. Horretan ari naiz bai, baina nik uste dut erantzungailu hau adarra jotzen ari didala. Asko sobea da garrafon. Bai, baina ondo pentsatu beharreko gauza da. Izan ere, gure amak Ringo Starr dauka. Anaia Kirmenek noigo, eta Izeba Carmenek Solange. Gogoratu ari izan aditza iragangaitza dela. Adarra jotzen ari dit, edota erantzungailuarekin ari dut hizketan ez dira egokiak. Horien ordez, adarra jotzen ari zait, edota erantzungailuarekin ari naiz hizketan esango dugu. Aukera ezazun nahi duzun zerbitzuan. Konpainian alta emateko, sakatu bat. Beste linea bat eskatzeko, sakatu 3. Bestelako eragiketak egiteko, sakatu... Eta baja emateko, baja eman nahi dut! Hori ez da aukera zuzena. Aukera ezazun nahi duzun zerbitzuan. Konpainian alta emateko, sakatu... Ez da posible, erotu egingo naiz. Deika eta deika ari naiz eta gauza berdina esaten dit beti. Saiatu zara interneten bidez baja ematen. Saiatu naiz bai, baina arazo berdina eduki dut. Saiatu berriro, agian beste operadore batekin sorte handiago izango duzu. Ez. Operadore guztiak berdinak dira. Gainera, oraindik ez dut langile batekin hitz egitea lortu. Erantzungailu berdin ateratzen zait, behin eta berriro. Ongi etorri Blustelен bezeroari erantzuteko zerbitzura. Azken eskaintzak ezagutu nahi badituzu, sakatu bat. Telefonoa galdu baduzu... Telefonoa galdu, bira, burua galduko dut aurki, burua! Hori ez da aukera zuzena. Kontu zibili, bera eta berdina izen ondokoekin. Arazo bera edota erantzungailu bera esaten dugunean, arazo edo erantzungailu bakarraz ari gara. Operadore guztiak berdinak dira esaten dugunean berriz, operadore batez baino gehiago ari gara. Bat, bi, zazpi, hiru, lau, bost, lau, zazpi, ka. Zertan ari zara orain, Ackerman? Ixo, datu pertsonalak ematen ari nahi. Aukera hori ez da zuzena. Esan ezazu arren zure nortasun agiriaren zenbakia amaierako izki eta guzti. Baina, lehen ere gauza bera galdetu didazu eta adarra jotzen arituko zara. Behin eta berriro ari naiz gauza bera esaten. Aukera hori ez da zuzena. Ackerman, hobe duzu beste konpainia batera deitu. Nik garrafon daukat eta... Utzi bakean zure zorioneko garrafon hori. Konpainia horrentzat ari zara lanean, ala? Esan dizut lehen ere, amak daukan konpainia berbera nahi dut nik. Eta zer konpainia dauka? Ba, ez dakit, amari galdetuko dio. Ama? Bai? Ackerman nahi. Hombre, Ackerman, etorriko alzara bazkaltzera. Ez dakit, ama, gero esango dizut. Zer telefono konpainia daukazu? Hori, ez da aukera zuzena. Bazkaltzera etorri behar baduzu, sakatu bat. Adarra jotzen ari dit eta erantzungailuarekin hizketan ari dut esaldiak ez direla egokiak ikusi dugu. Ari izan iragangaitza da, izan laguntzailea erabiliko dugu hortaz. Adarra jotzen ari zait eta erantzungailuarekin hizketan ari naiz. Bigarrenik, bera eta berdina. Arazo bera esaten dugunean arazo bakarraz ari gara. Operadore guztiak berdinak dira esaten dugunean, operadore batez baino gehiago ari gara. Hori gaur ikasi duguna, zuek betikoa, honekin edo harekin, baina egin.